Bai, gu Landarlaneko kidegea, bai, Aloña eta biok, eta, bueno, Garazi baita, eta Irun, bueno, Irun artean da, eta elkarteen bertan sortu zen, hori, ideia bat, ba, bueno, zerbait nahi gendula, Aralarren altxorrak edo erakutsi nahi genitula, ze garrantzi dauken, ez, Aralarrek. Eta orduan horti, juntatu ginen Iban Toledorekin, kamarariarekin, hori da, eta, bueno, berakin azkenean, juntzan, esate izu, berak ikusten zuen, gauza potente bat edo gauza guandio garrantzitsua bat intzeikela. Orduan, hortik abitu ginen da, bueno, azkenean atera da, guain atera dena, ea, ikusiko dugu. Euskara naturala izan da indar hartzeko prozesu ere, ba, hasiera bateko idea xume hartatik, behar bada inguru beak ere, eremu beak ere albidetzen do, Aralarrek baina sitaranen esaten dugu, ba, iak hemen garen ez dugu pixkat gehiago sakonduko, ez dikeu aditu batzu benetan hemen lanen nahi denak inguratuko. Pixkanaka inertzi baten bidez baita hartu do proiektu indarra, berez, natural hartu do daken dimensioare. Nahi genuen kontserbazioan aldeko dei bat egin, bai, Aralarren inguruko ba, kontserbazioan aldeko dei bat. Eta orain ja behin urte eta erdi pasata, urte eta erdiko lana eta gero, eta emaitza ikusita, ba, egizan, ba, oso kontentu gaude. Eta oso harro, ba, egin degunakin, gero kritika jaso goi dugu honak, txarrak, denetik tokatuko da, baina orokorren nahiko konforme gaude denok bai. Bai, helburu da ezagutzea. Azkenen beti horra hasieratik izan genuen esaldi izan, ezagutzen denak gehiago maitatzen da. Eta Aralarren esaten nahi gana, ba, lehenengo irudi hortatik, ba, txindokitik aparte, behar bada ezagutza nahiko harin izan, ez orduan guk asko ikasi dugu, guk geok ikasi dugu asko, gutzat sorpresa bat izan da horre aditu jendekin moitzea urte eta erdiz, eta usten dugu dokumentalen azalduko dala, bueno, orokortasun baten, zehaztu gabe dare, alor guztik, baino ezagutza hori usten dugu azaltzen dala dokumentalen. Donostin estreno eta gero, ingo dugu bira moduko bat, oraingoz zehazteko gaude, emanaldi gehientxunak, espero, baina pasatuko hori Tolosa, bueno, lehenengo Lazkau, Beasain, Tolosa, Bilbotik pasatuko da, Iruña, Aduna, Oresa, Legorretik Aztegi eta aldegun herri gehienetatik. Orduan baita aldiberen dei batekin, ba, pasatu nahi dugu, zenbata herri gehiago eta iritsi, ba, gutzako ba, asko zode. Bai, azkenen dei hau zabaldu nahi dugu aldeun gehiena. Orduan, gure aldetik, ba, ba, animatu, herrik edo ba, kultur teknikarik ba, deitzea eta bueno, jungo behar gu aldeun herri gehienetara. Oso gustora. Digipak bat edo ingo dugu gero berria banatuko duena. Abendutik bai, Durangoko Aztokan eta gero abendu erdin baita ere kioskotan. Zuzeneko salmenta ingo dugu baita ere. Baina bai, egongo da USB formaton dokumentala eta CD formaton bai, banda soinetik, behiora mirezena. Ba, bueno, ederra. Ez zait hitz ez dakit borobila hori uratzen, ederra. Ederra azken emaitza, ederra bidea, hor ibili ginenean mendian gora eta mendian bera eta, bueno, ederra ikuspegi hola osotua modu honetara hain imagen politekin eta hain abesti eta musika politekin ordu eta erdian laburtuta ikustea. Oso politia, oso politia. Beretan, nik uste hori askoz gehiago eskatzerik ez dagoela. Dena batea, musika, mugimendua, airetikako biztak, gero, hori normalean ikusten ez duguna, ba, bueno, ordu beten ikusi ahal izan dugu. Eta dena gainera, bizkat, hasiera batekin, bukaera batekin, oso, benetan, hori, hunkigarria. Ikaragarri, nik uste zen oso politia gehiatu dela, eta induten lana nik uste agerin gehiatzen dela, ez? Oso politia, azkenean gaina olako produkzio baten da inoiz parte hartu gabe genuen, eta ikustea baita nola lan egiten duen olako jendeak eta bela, ba, oso interesante izan zen guretzako baita, bete ikasteko baita bere ingantiko baita. Benetan dela hunkigarria, da Aralar mendiarekiko maitasuna adierazten duen filma, eta gero mezu oso garbi batekin, mezua da bazain duen behar degula, oraingoako eta gerorako ere bai, hori da mezua.
Aralarrek ez du ezer banatzen. Aralarrek lotu egiten du, lotu izan du.